Ongi etorri berriro ere Zientzia Euskaraz kanalera. Gaurkoan, zeuen buruari egiten diozuen galdera bati erantzungo dugu. Zergatik mugitzen dira landareak argirantz? Zer dago horren atzean? Dakizuenez, landareak organismo sesilak dira eta hainbat sistema dituzte inguruneko baldintzak somatzeko. Askotan mugitzen dira, baina ez gu bezala, organo eta zelula mailan baizik. Era horretan, inguruneko zenbait baldintzetara molda daitezke. Adibidez, mantenugai mineralen eta argiaren zurgapena optimizatzeko edota animalien aurka defendatzeko. Bide batez, badakizue nola esaten zaion landareen mugimenduari? Tropismoa. Eta guri esker, tropismo mota bati buruz gehiago jakingo duzue, fototropismoa. Mugimendu hori argiarekiko erantzunaren ondorioz gertatzen da. Hori guztia esan da, bi fototropismo mota bereiz ditzakegu. Landarearen argiaren norabide berean hasten denean fototropismo positiboa da, baina landarea argiaren kontrako norabidean hasten bada fototropismo negatiboa. Eta nola gertatzen da tropismo hau? Lehenik eta behin argia somatzeko landareek fotohartzaileak dituzte, eta horietan kromoforo izeneko egitura bat dago, argia zurgatzen duena eta proteinetan aldaketak eragiten dituena. Ondorioz, hazkuntza hormonak ekoizten dira. Argazki honetan ikus daiteke argia dagoenean hazkuntza hormonak garraiatzen direla alde ilunera, eta bertan zelula zatiketa gertatzen dela. Horrela, landarea argirantz makurtzen da alde ilunean zelula zatiketa eta luzapena gertatzen delako. Baina, nola frogatu da hau? Esperimentu baten bidez eta honako pauso hauek jarraitu zituzten. Hasteko, koleoptiloaren punta moztu eta mozturiko punta gelatinarekin estari zen, eta landarea makurtu zen. Ez hori bakarrik, esperimentua gelatinarekin egin beharrean material iragasgaitz batekin eginez gero, jada landarea ezin zen argirantz makurtu. Zer gertatzen zen orduan? Gelatina poroduna zenez, seinale kimikoa pasa zitekeen bertatik, eta beste materialetik ez. Seinale mugikorra itzaleko aldean soilik garraiatzeko gai zen. Hortaz, seinale horrek hasiera sustatzen zuela jakin zen zelula luzapena sekarrelako. Laburbilduz, fototropismoaren garrantzia honako hau da. Ezinbestekoa da landararen biziraupenerako eta garapenerako. Gainera, argia informazio iturri moduan ere erabili daitekeenez, landararen argiarekiko mugimenduak fotosintesia eta hasiera hobe dezake. Zer esanik ez, gaur egun populazioa igotzen ari denez, argi dago janari gehiago behar dugula, eta beraz, ekoizpen handitu beharko genukeela. Bideoa gustokoa izan baduzue edo baliagarria izan bazaizue, eman like botoiari eta ez ahaztu harpidatzeaz. Kanalerako lagungarria da eta. Zientzia izan dadila zuekin. Hurrengora arte!